Cuba información. Ameriketako Estatu Batuek Kubari ezarritako blokeoak Europar Batasuneko enpresei eta bankuei eragiten die. Helms-Burton legiaren 3. eta 4. tituluak aktibatu izanak duela 4 urte auzitegitara eraman ditu hotelkate espainiarrak. Eta eten egin ditu adibidez inbertsio frantziarrak Kubako aireportu eta trenbideetan. Uarteak gainera erabateko blokeo finantziarioa jasaten du. Europatik Kuba hitza daraman transferentzia bat egitea ezinezkoa da. Hori dela eta Europako bankuek 16.000 milioi dolarretik gorako isunak ordaindu dizkiote jada Ameriketako Estatu Batuei. Baina Europako prentza, merkatu askatasunari eta enpresa interesei hain atzikia, gai honetan zergatik dago horren isilik?